Itsasuko gereziak aspalditik badu delako fama hura, zenta joan den mendean, mende astapenean, merkatu handi bat bazen hemen itsasun. Gero denda handiak garatu dira eta utzi dute itsasuko gerezia. Eta bainan fama egon da eta gereziak egon dira. Bitxia da, zenta ez da klima gereziarena hemen, bat ere, euri anitz bada. Eta ene ustez hemengo lujari eta klimari egokitu da gerezia. Gure elkartearen helburua, gerezi ekoizleen elkartearen helburua da hemengo tokiko gerezi hori salbatzea, atxikitzea. Jaz, eguraldia biziki txaja izan zen apirara hilabetean, apira osoa txaja izan zen, eta beraz lorea etzen fruitu bilakatu, eta erleak ere etziren ateratu, zenta 12 grado bederen behar dira erleak ateratzeko, beraz fruituk ez ginuen bildu. Mementoan perdea da, eta normalki 15 egun bahne, ontua izanen da eta hasiko gira jaten. Egia da urtahila eta otsailean euri hainitz erori dela, beraz ez gira ur eskasean, baina orain erraiten alda apirilean lorea askiuntza pasatu dela ala ere, baina orain aroa pixka bat hotza da eta mementuan gereziak sofritzen du pixka bat. Ene ustez ez da sobera txaja izanen, ez da bikaina izanen, zenta segitzen badu sofritzen orain bezala gerezia erortzen alda hoi, no? Baina ne ustez bilduko da ala ere. Itsasun badira mota ezberdinak eta ez dira denak betan ontzen. Beraz badira gorritzen abiatuak direnak eta bertze batzuk oraino biziki perdeak direna eta dinen direnak bakarrik ekaina bukaeran, kasik usteila astapena.